Bueno, a ber, urrengo ariketa 36garrena. Eingo dugu, 55garren orrialdeko 56garrena. Bueno, hau, anaia liburua daukatunentzako. Dena den, bueno, hau zeriketan nahiko interesantea da, ze gauza batzuk ahal izango ditugu aipatu, hasi baino harinago. Bueno, bat. Agertzen dira, bi kenketa eta biderkaketa bat. Eta orduan, holan agertzen diren gauza jakin behar dugu ze ordenean egin behar diren. Vale? Betiko moduan lehen beti parentesis barrukoa. Beraz, lehenengo ingo dugu kenketa hori. Kenketa hori egin ondoren, horrengo pausua da egitea biderkaketa hau. Nahiz eta tentagarri izan, hauze. Azteko egiten harinago, hori ez da egiten. Vale? Eta amaitzeko biderkaketa egin ondoren, orduan amaitzen dugu kenketa honekin. Ezin da egin ere, danen MKT egin eta danen iznatzele komuna egitea. Iznatzele komuna egiten da bakarrik, kenketa baten barruan, edo batuketa baten barruan, gero bidertzeko ez dugu egin behar, eta gero urrengo kenketarako bai. Vale? Beraz ez ditugu naztatu behar. Iznatzele komuna egiten da bakarrik, batuketa eta kenketarako. Biderkaketa bat parator gero atzetik, biderketa horretan parte hartzen dituzten zatikien artean ez da egiten iznatzele komuna. Vale? Bueno. Horren, hasiko gara, ze amengo kenketarekin. Vale? Hauxe, esan duguna. MKT, X izango da, iznatzele komuna, X, beraz. X amen, nahiko erreza denez, X bakar bat ipinikote, oda, iznatzele bakar bat egido, zuzenan ipiniko goia. Ia bide batez, landoko dugu, minus bat, zatiki baten aurrean dagoenean, zer egin behar dugun zenbakitzaren agertzen danarekin. Bueno, amengo izendatzailea bat da, horren azpizan, eta X ipini bat dugu, goikuare zenbakitzaileare biderek izan behar dugu, beraz, X agoia. Ken, parentesia beti. Vale? X ken bat. Ze, ez positzen parentesia, esaten duzulako, gero bete aldatuko, eta minus batari kenduko dut epiniko plus bat. Bai, oin, esaten duzu hori. Baina gero, batzutan, azteketetan, prisa daukazulako edo ez garako fijatu, eta sarri gertatzen da ez dala egiten, ez dala ipintzen. Vale? Bider, X karratu, zati, X gehiru, ken bat. Bueno. Hemen goian daukagun kenketa, egingo dugu. Parentesia kentzen da, minus X gehi bat ipiniz, eta X ken X desagertzen denez, geratuko da, X ken X desagertzen da, bat, zati X. Bider, X karratu, zati X gehiru, eta emaitza ken bat. Hauze biderkaketa egiteko, nahikoa da luzatzea marra, vale? Eta bider ipintzea hemen. Vale? Orain, X hau karratorekin desagertzen da, eta geratzen zaigu. X zati X gehiru, ken bat. Eta hemen, azten gara egiten berri du MKT izenatzele komuna. X gehiru izango da, eta X ken parentesia, bat hori bider X gehiru egin behar dugu. Vale? Berriro X ken X desagertzen da, eta minusiru geratzen da. Minusiru zati X gehiru. Vale? Ikusuzunez, nahiko ariketa interesante, erreza principios, interesante gauza komentatzeko. Bueno, joko dugu bera. Hemen sartzen jaten. Bat zati X, ken, bat zati X gehiru, parentesian, zati, iru zati X karratu. Bueno, hemen arazo gutxiago dago. Ze, beti parentesia barruko egingo dugu, izendatzaile komuna egitzerakoan, izendatzaile biak deskonpostatu daudenez, da lehenengo mailakoa dira eta ez dago biak komunik, beraz, izendatzaile
izantzile komuna bien biderkaketa izango da, bai? X bider X gehi iru. Lehenengo zatikian X egon da, X gehi iru ipini dugunez bidetzen, goikua bider X gehi iru egin behar dugu. Ken parentesia ba espada, Beian egon da X gehi iru, ipini dugunez X bider X gehi iru, X-eaz bidertu behar dugu, beraz, parentesi hori ez genuke ipini behar derrigor. Vale? Eta derrigor ez denez ipini behar, kentzen dut orain, a ber. Bai. Ken X. X minus X-eaz simplifikatu eta geratzen da, iru zati X bider X gehi iru. Bai? Imaginatzen dut ontxe egongo zaria pillo batek esaten jantuzu zatiketa. Bai. Eta gaira ez da izan nahita. Vale? Horren borraingot. Eta hemen zati iru zati X karratu. Vale? Orain, iru bider X karratu ipiniko dugu goian, eta iru bider X gehi iru geratzen da beian. Orain simplifikatzen dugu iruaz karratu honeaz, eta geratzen da X zati X gehi iru. Vale? Niri gertatu zaidana, zeuen kasuan azterketa baten ere alda gertatu. Vale? Horren kontuzunekin. Vale. Eta igual kabitzen eta mebe. C lau ken basati bi X ken bat bider bi zati X ken basati X karratu. Hau, hasierako ariketaren antzekoa da. Hau da, daukagu, zein ordenetan egin behar dugu. Lehenengo, kenketa hau. Gero, biderkaketa hau, eta amaitzeko zatiketa. Kenketa. Bale? Bueno, horren hasten gara, kenketarekin. Izentzele komuna kasunetan, X karratu da. Aurreko guztia kopia itzen dugu. Eta daukagu X karratu hemen, beraz, X auki dugunez, bi bider X egin behar dugu, ken bat. Orain konturatzen gara, parentesi hau, egin duguna, sobran daukagula, ze zatiki bien arteko biderkaketa egiterakoan, ez dugu parentesi baten barruan sartu behar bigarrena. Ondo dago eta ez da ezer pasatzen. Lau, ken eta biderkaketa ingo dugu. Bidetzeko, luzatzen dugu, goikuak bidertuta, bi X ken bat, eta bekuak bidertuta, bi X ken bat, bider X karratu. Bi X ken bat, justu ezatzen da, berdin, bi X ken bat, bi X ken bateaz desagertzen da, eta don geratzen da, lau ken bat zati X karratu. Eta don hemen, MKT eginez berriro X karratu, lau X karratu, ken bat. Amaituta.